Espainiako enpresa talde garrantzitsuenetako bat gara. Euskal Herrian lehena. Industrian, finantzetan eta merkataritzan jarduera nabarmena dugu. Eta ezagutza, berrikuntza eta lankidetzaren aldeko apustua egiten jarraitzen dugu. 5 kontinenteetan gaude. 100 gora dira geure produkzio zentroak. Gune komertzialak eta disiplina anitzeko ordezkaritzak era horretan berehala, malgutasunez eta zerbitzua emanez erantzun ahal izateko. Nazioartean finkatutako 100 proiektu baino gehiago ditugu eta horri esker munduko merkatuak ezagutzen ditugu, baita eskualde bakoitzaren berezitasunak ere, eta eskarmentu handia askotariko arloetan. Mondragonek industria dibizio ugaritan produkzio gaitasun aditua biltzen du eta hartara negozio berriak bultza ditzakegu. Proiektu globalak formulatzeko sinergiak sortu eta mundu osoan ekonomia eskalak batu. Irtenbide malguak eta integralak eskatzen dituen merkatuan, gure enpresen arteko lankidetza estrategikoa da. Gure finantzen arloa osatzen dute bankak, Laboral Kutxa, Espainiako merkatuan kaudimen handienetako erakundea, aseguruek eta gizarte babes sistemak ondare funts garrantzitsua kudeatzen duena. Merkataritza arloan, hipermerkatu eta supermerkaturen sare zabala dugu. Bidaia agentziak, lurrindegiak, optikak, kirol materialeko dendak, gasolindegiak. Gure berrikuntza kultura ezinbestekoa izan da gure enpresak arrakastaz lehia daitezen. Ezagutza sortu, partekatu eta aplikatu egiten dugu gure honako berrikuntza ekosistemaren bitartez. 15 zentro teknologiko propio. Inbertsioak geure enpresen ikerkuntza eta garapen unitateetan. Munduko liderrekin lankidetza proiektuetan partaide. Eta etengabe edatzen ari den geure unibertsitatea. Gizarte eta enpresa eraldaketarekin konprometitua. Nazioartean ospetsua den lankidetza horri esker, behar izanak aurre ikus ditzakegu eta ikerkuntza bideratu. Transferentzia teknologikoa azkar bati ekin diezaiokegu eta horrela, balio erantzi handiagoko produktuak sortu, produktibitatea eta kalitatea areagotu eta bereizten gaituzten proiektuak ezagutarazi. Mende erditik gorako eskarmentuak bermatzen du munduan erreferentzia bilakatuten gure enpresa eredua. Bertan, langileek jabetzan duten partaidetzak sendotu egiten ditu emaitzak eta beharrezko eraldaketak bizkortzen. Ziurra den gauza bakarra aldaketa etengabea dela kontuan hartuta, lehiakorrak izaten jarraitzeko gakoak dira, pertsona motibatuen talentua, berrikuntza, nazioartekotzea eta lankidetzan aritzeko gaitasuna.